Ikasturte politikoa erronkaz beteta datorkigu, eta hainbat dira eskuartean ditugun proiektu eta lanak. Alde batetik, azken urteetan udal eraikinak berritzeko eta hobetzeko ahalegin berezia egin dugu. Horrek, herritarrei ematen diegun zerbitzua hobetzen laguntzen digun heinean. Kulturgunea berritu ondoren, gizarte zerbitzuak eta bake epaitegi moduan erabiltzen dugun eraikina berrituko dugu, eta horrela udala hobetu eta berrantolatzeko aukera emango digu. Hirigintzari dagokionez, herriguneko eta auzoetan hobekuntzak egiten jarraituko dugu, espaloiak konpontzen edo bideak asfaltatuz. Kirol eta aisialdi gunei dagokienez, rokodromoa egingo da aurten urte bukaeran, eta Ibaizabal parkean parke osasungarria jarriko dugu. Epe laburrera bakarrik ez, udala epe luzera begira ere ari da lanean eta horretarako Lemoako 2030 agenda lantzen hasi gara. Proiektu honen helburua etorkizuneko Lemoa irudikatu eta garatzen joatea da, ikuspegi jasangarriago eta orekatuago batetik. Eta bukatzeko ez nuke aukera hau galtzen utzi nahi eta herritar guztiak gonbidatu nahi zaituztet Kotzepin kulturretzera hurbildu eta bere programazio oparoaz gozatzera.